Kaixo eta ongi etorri Jakizuneran. Gaur, 2025 urteko erronka egingo dugu. Aurten 2025 da. 2025 zenbakia, zenbaki berezi bat. Urte berezi bat izan da. Lehenengo eta behin, 2025 karratu perfektua delako. Zer da hori? Errokarratua 2025 egiten badugu, 225 zenbaki osoa ematen da. Bai? Kontua da, hau bitxia da edo askotan gertatzen da. Horretarako, aurrekoa kalkulatu dezakegu eta hurrengoa. Hau da, noiz gertatu zen hau eta noiz gertatuko da berriro. Nahi baduzue, geldi bideo eta frogatu zuek, kalkulatu zuek. Bale, aurrekoa kalkulatzeko zer egin behar dugu? Aurrekoa izango da, karratu perfektu izango dela, 224. Orduan kalkulatu behar dugu noiz, zenbat da 224 berbi. Eta hori ematen da 1926. Hau da, orain dela asko. Batzuk jaio ez. Eta hurrengoa, 226 berbi. Eta hau ematen da 2116. Hau da, urte asko pasa behar dira hurrengo karratu perfektura ailegatzeko. Ez dakit nik bizirik egongo naizenik. Orduan, urte karratu perfektu bat izatea bitxia da. Baina bitxikeri gehiago daude. Honi buruz, aurten selektibitatean aprobetxatu dute bitxikeri hau eta jarri dute integral hau. Egiteko deskonposaketa. 225 positibo eta 225 negatibo. Adibidez. Baina beste bitxikeri batzuk daude. Ezagutzen dituzue? Adibidez. Egiten baditugu lehenengo 10 zenbaki. Berreketa berbi, hau ere ematen da 2025. Bitxia, ez da? Oso kurioso. Baina berreketekin jarraitu aldugu, Egiten baditugu lehenengo zenbakikin kuboak, hau da beriru, horrela bederatzi beriru arte, hau ere ematen da 2025. Eta amaitzeko, dakizu zer diren terna pitagorikoak? Hiru zenbakiak non betetzen den hau. Hau ere betetzen da 2025ekin. Hau, 27 berbi, gehi 36 berbi, 225 berbi da. Eta hau gogoratu 2025 dela. Baina terna pitagorikokin ere agertzen da 2025. 2025 berbi, existitzen dira 24 terna, 24 pare zenbaki, ematen dela 2025 berbi. Aurki ditzakegu? Nik adibide bat emango dizuet. 2025 berbi izango da 1622 berbi gehi 1215 berbi. Hauek izango dira terna bat.
Hiru hauek, bai? Aurki ditzakezue beste 23? Horrela bada, idatzi oharretan. Hau izan da dena, mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.